Portugal, Mr. Tomislav Ordo, Croatia, and Mr. Sasa Monici, Serbia. Zortziak eta 27 minutu pasata eta hemen gaituzue Miribilan Dome Bilbaoarenan hain zuzen ere gaur multzoko lidertza hemen izango dute jokoan Dominio Bilbao Baskete eta hain zuzen ere Dolomiti Trento. Dudarik gabe konton hartuta nolari diren jokatzen bi talde hauek Josean Arrastion. Esan behar dago berez erasoari begira partida proposaren aurrean gaudela. Bai, ikuskizun aldetik nik uste disfrutatzeko partida daukagula, aurrez aurre, espero ezagun hori gertatzea. Bi talde hauek dira hoberenak multzoan, hori adierazten du nahiko garbi sailkapenak, eta espero ezagun erasoko jokoa ikustea. Minutu terdi baino ez da geratzen neurketa hasteko, Juan de la Vega gaurtu behar dugu, eta hain zuzen ere, Italiarren gainean, behar bada albistea hori da. 87 puntu sartzen ibili direla bataz beste orain arte, eta beraz, hori nola gelditu jakin barko du beste behin Dominion Bilbao Basketek. Arrastion, Juan? Arrastion guztioi bai, eta gainera, horren beste puntu sartzea, talde lanean oinarrituta, izan ere hainbat jokalarik batzen dute erasoan, hainbat jokalarik dituzte 10 puntu baino gehiagoko balorazioak eta bereziki nabarmentzekoa agian bere estatu batuarrek sortzen duten laukote hori. Satonek, Sandersek, Loketek eta Wrightek horiekin batera, Paskolo da ezbarik gabe taldeko jokalaririk azpimarragarriena. Talde vertikala dudarik gabe, dagoeneko hemen gurean jokatzen ikusi dugu, hemendikan gertu, Gasteizen alegia denboraldi atarian, eta esan beharra dago, hortxe epaien izenak ikusten ari garen momentuan, Dominion Bilbao Basket kopar ari den, begira ari den bezalaxe, Italiarrak legan, Italiako ligan, lidertzan dira Armani Milan eta Reggio Emiliarekin. Beraz, talde hau dudarik gabe zer esana ematen ari da, urte askoko ibilbidea ez duen arren, ze 20 urte ez dira batez, Ez dira, zer ez, eta bueno, esan behar dugu, Milanen porrota Euroligan nik uste ondo etorri zaiola, Milan hemen izango da aurreko fasean, Horregatik esaten dut, bueno, interesgarria beraien zaten Italiarrentzat Eurocup hain lehiakorra izatean nik uste polita izango dela. Gaur beste partidui begira egongo gara, baina neurketa bukatzen denerako ez dugu jakingo zehatz zein diren, bai Italiarren eta bai Bilbotarren urrengo aurkariak lasto 32an. Zemendik aurrera, Eurocupek 2 asteko etenaldia, edo 3 asteko etenaldia izango du, lasto 32a hasi aurretik, baina kontuan hartuta, Euroligako partidak 2 eta 8 jokatuko direla, multzoen osaketa ordura arte ez dugu jakingo. Eta Josean, multzoko lidertza gaur hemen da jokoan. Batek nahiko du gauza ondo egin eta ondo bukatu, besteak ere bai, baina hor badago airean galdera bat. Komeni alda irabaztea, ez alda komeni, eta Sito Alonsok lehen streamingez aipatu eta erantzun digu garbi asko. Irabazi nahi dugu. Bai, bat nator horrekin, normalean entrenatzaile batek eta talde batek garaipena lortzeko prestatzen ditu partidak, eta gaurkoaren ikuste bide hortatik joango da. James ez dago, beraz James ez dago lehenengo partida hemen Miribilan, baina hortxe ikusten ari zarete Esloveniar Peto hori, Bosniarra jaiotzez, baina Esloveniarra berez, Mirza Begic, estandarekin egin zuen esteinaldi aurreko astean, etxean bertan, Ljubljanan, gero gehiago kostatu ditzaion igandean bere talde horiaren aurka aritzea, dudarik gabe ez dago sasoiko, baina gaur hemen jokatzen ikusiko dugu, eta Erbel ere perra gertzen den, denek ikusi nahi dutelako Erbel berriro jokatzen, horrek ere auspo berezia ematen diolako taldeari. Momentuz Italiarrak ari dira erasoan. Oral Laket, berriz ere atzera egin behar izan du, Raida talonetako izarra, erabakiak buruz-buru asko hartzen ditu, eta baloiak eman duen bezala, bazigoan barrura, ikusi duenean bidea itxita zeukala, pase hori ezin zuen inondik inora ondo eman, Bai, eta Laket zai zegoen, baino iskinak jarrita, barnekaldiako prest, eta horren ahastu egin dira, eta Bilbao Basketek lehenengo baloia gutxienez lortu egiten. Lehenengo erasoa dute orain, beltzezkoek, 30 segundo jantzaizkigu da honeko.
azken boladako bosteko bere ipini du kantxan. Eurokapen Sito Alonsok. 5 partida jarraian irabazita iritsi dira azken neurketa honetara, fase honetan bizkaitarrak. Eta bolada honean da era berean Trento, izan ere Eurokapen 4 irabazteaz gain jarraian, 3 daramatza jarraian irabazita ere berean Italiako ligan. Beraz, forma honean, sasoiko daude bitalde, eta hartara daude lekura iritsi dira azken jarrutlan honetara. Bai, badirudi partio txarrena jokatu zutela dominio mildu asketen aurka, ez? Eta geroztikan, pixkanaka hobetzen. Ba eskerrak gaizki jokatu zuten, ze hori izan ziren, Hor sortu, azkeneko Mumbruk lehenabizi goi puntuak eta Mumbruk ipatu behar nuen, ze Mumbruk erabaki zuen joaneko partidan 3ko ura sartu zuenean momentu larri hartan. Bieta huts, aurreratu dira Bilbotarra markagailuan. Gaur futbola dago Samamesen kopako partida eta behar bada horrek ere jendea erabakia hartzen zaildu du. Bien bitartean, kontu 7 zenbaki den honekin, izan ere Italiako ligan ondo ari da, selekzioaren deialdia ere jaso zuen, baina gero zuen Eurobasketean parte hartu, eta Davide Pascolo dudari gabe, joklari erreferentzia bihurtu da, italiarren artean Trenton, Mumbrú eta Forrey, Argentinarra jaiotzez, italiar nortasuna du, beraz ez du ateretar pasaportea betetzen, laketi eman, baloi eske Sander satzetik zetorren, baina oraiti eman, oraitek gusto gaitu jokalde hauek, eta uste dut Sitorenek ondo ulertzen dutela eta ulertuta dutela nola aritzen den mutiko hau. Ze oraingoz bidea berriz ere itxita zeukan, Bai, hala ere, bueno, esan behar dugu, talento asko daukala jokalari honek, NBA-an ere jokatutakoa da, ez? Makina partida, 200 piko. Bi taldeetan, eta Toronton. Eta, bueno, berezi xamarra dauka jaurtiketa, baina fisiko aldetikan nahiko ondo ikusten dugu oraindikan, eta, bueno, beha da, ez, taldeko liderra. Nahi duena egiteko lizentzia dauka, Ez da James Bond, baina lizentzia badu. Zuk zure etxean bezala. Batzutan. Bitala! Aurretik ipinitu urraitek italiarrak. Bertans. Blokeo ondo baliatu du, barruraino jotzeko. Sarrera hauekin joanekoan ere, bine egin zuen dominio Bilbobasketek, baina urrundiko jaurtiketaren beharra ere badu. Eta gaur uste defentsan aldaketa bat ere izan dezakela hain vertikal eta fisiko jokatzen duen Trento honek. Urraitek berriz ere baloia eman du. Aurreratzeko erasoan Jana, ondo bilatu du taula, goitik baloia utzi, badazpada Suarez presen, baina puntua Janaren zadira. Loket, Mosketa egin du Sandersek, iritsi zaio baloia honi. Mosketa azkarra eginda zeukan Forraik, baina ondo jarraipenean Suarez. Eta momentuz, Euskaldunak atzean txukun ikusten ari naiz, ideia garbi okita. Erasoan da bai. Bogrisena bai. Horretikan eraman du Forrai. Bogris, txalotuz eta oiukatuz igandean hemen. Orain dela hilabete terdi kontrakoa pentsatzen zen, baina gertatu direnak gertatu eta ero erbelen lesioa Jamesen iesaldi aldegite horrek minutuak ekarri izkio eta baliatzen ari da hori egin barrituenak egiteko gutxienez. Bai, nik uste zalantzak sortu zituela, denboraldiaren hasieran, baina begira, nola lortu duen finkatzea bostekoan eta nolako etekina lortzen du. Suarez, ona da! Lehenengo irukoa sartu du, Maokoak, 9 eta 4 markagailura. Eta normalean, italiarrek baloi asko harrapatzen dituzte, bai ligan, baita Eurokapen ere, legan onena dira eta Eurokap honetan onenetakoak, eta hori kontrakoak gertatzen ari zaiez, baloiak harrapatzen ari dena, dominio Bilbobasket da momentuz. Berriro eman dute baloia. Neko ondo ikasita daukate, Trentoren sistemak nola defenditu eta hemen ikusten ari gera. Urraitek ere aholkoa neko garbia dauka. Behin eta berriz ari da jokatzen buruz Bogrisen aurka, beha baino azkarra badelako. Baina laguntzak hor daude eta orain arte ez du lortzen ez askorik eta ez hori bakarrik, taldea oso ondaria defenditzen eta behin eta berriz baloiak lortzen. Ondo kokatuta bertan, baloia zegokion lekure ditzaio Letonerari, Janaren pasea, 12 eta 4, zan dugu buruz-buruko jokalde horiek onak zirela eta hirukoak ere behar zituela kanpoko jaurtiketa. Eta momentuz erantzuten ari da Sito Alonsoren taldea. Kanpotik ere jaioa dira italiarrak, Forraek, lehenengo hirukoa, inoretzeukan gainean, eta pantalla txiki batekin, gauzatu du lehenengo hirukoa Trentoren alde, 12 eta 7 puntuko partida da dudari gabe,
Bai, erasoko jokoa ikusteko aukera izango dugu, ez? Trentori gustatzen zaion jokoa hau da, ez? Kontroleko joko hortan ez da oso ondo moldatzen. Poetarekin behar bada gehiago izango da. Agian bai, baina bestela azkar jokatzen du, normalean, ez? Transizioan, kontraroso bilatuz eta jabetzak oso laburrak izan du. Janeko partidan gertatu zitzaien gainera Forrai lau faltarekin askari pinizela, eta Poetak behar baino minutu gehiago eman zituen, eta hori baliatu zuen Dominionek ere markagailuan ospa egiteko, alde egiteko. Horrentxe da Poeta kantxan, Satone bai. Hori kontuan hartu beharreko jokalea. Beste aldera jodu Bertansek eta Sanders lo harrapatu. Balantzarekin erne ibili dute bilbotarrek. Ze transizio azkarrean aritzen da. Baloia eman du Sotonek. Bai, Bertansek ikutu azkenean. Ozta ikutu, Eta ez da ikutzera iritsi den, Hirukoa sartu du. Atzera egin behar izan du korrika baten. Ez da Letoniarra ikutu duen, Nik ez detu horrelako ikusi. Bai, ditu zait. Xabier, bai, ditu zait, Ark ere zalantza hundia ditu. Eta zaleek ere bai. Gure aurrean izan da. 15-7. Sanders. Baloi eskiari da Poeta, baina bi gizon gainean. Baloia nola edo ala atzera. Wrighty. Eta Wrightek argiketa dauka. Oraingoz. Pasea nola nahi ere sartu dio. Satoni. Eta hor urratsak egin ditu. Ondo zainduta zegoelako beste behin. Taula azpian sartzea debekatuta dauka Trentok, Bai, Wrightek pasea eman dio, baina hor taularen azpian zegoen. Utxartea, entrenatzaile italiarrak eskatuta. Partido irabazi nahi ote duten, norbaiteko handik zalantza balin bazuen, Utxarte hauek entzun jarraitu eta erantzun azkarra jaso du. Bi taldeek nahi dute garaipena lortu. Dudari gabe. Noski baiez, eta hemen ikusi dugu, Maurizio Buskakliak ere nahi zuela nola edo ala, gelditu, Sarioa ikusita zeharrez ari den jokatzen erasoko jokoan Dominion Bilbao Basket orain arte. Irutik irukoetan. Horregatik handu. 95 iruko daramatza guztira Eurocup honetan, eta martxa honetan, eungarrena iritsiko da, 8 falta ditu. Kopuru horretara iristeko, 4 daramatza da honeko, eta batez beste 10 sartzen ari da partiduro. Beraz, 4-4, Eta 5 minutu oraintxe beteko dira partida zirenetik. Bueno, ala ere esan berra dago, Trentok badakiela iruko asko jaso eta partida bat irabaztea zeren, aurreko astean Bonek 19 iruko sartu zizkion, baina ala eta gutxiz ere, italiarrek irabazi zuten 88 eta 86 punto asko orduan ere. Baina partida eroa, luzapenera jo zuten ustekabean Alemaniarrek, eta luzapenean Trentok egin beharrekoa egin zuen. Partido eroetan, Trento beti dongo da hor. Dauzartu Bogris, ondo zabaldu ala ere. Katilua preseukan berriro oso errezari dira jaurtitzen Mumbrú eta Bertans. Bien artean 4-3, 5. berriz Ale Suarezek sartu du. Talde hortatik da honeko... Bai. 15 puntu dara matza Dominion Bilbao Basket. Esan berdugu gainaz Zito Alonsok oso ondo baliatu ditula, Bogrisen doaiak. Erantzun atorri da orain Wrightena. Bogrisek distantzia txiki bat eman dio. Eta besoa prestatzeko hastia izan du Chicagokoak. 21 eta 12. Beti ere 6 minutura iritsi ez garenean, 6. minutura 21 eta 12ko bat ikustea markagailuan. Puntu askoko partida baten atarian aurrean gaudela erakusle da. Ana, aldaketarik egin Dominion Bilbao Basketek eta dagoeneko bizpairu, 10-4 egin ditu Dolomiti Trentok. Berriz ere badator bertan, Saul labur utziko du. Txegindako lehenengoa da. Denak ez tiraz, barbara joango da. 6-5, ala ere, iruko marratikan. Suarez egikutu, Poetak hartu, jokaldi agindu. Satonek. Hau ere, bakar-bakarrik egindakoa, Defentsan energia pixka bat alboan utzi eta ara. Bueno, Axel Herber kantxara. Aspaldiko partez, Valentziaren aurka ligan aldakan emin hartu zuen kolpear urra eskeroztik. Espero baino denbora gehiago eman du jokatu gabe eta dudari gabe albiste hona da, ze arkede ematen du eman beharrekoa. Ikusita gainaz nolako kolpea jaso zuen eta ze erorikoa, gero gain gainean erositzaion, alboak zegoen momentuan, bazirudien nahiko larria izango zela, eta ala izan zen. Balio du saskiraketak, Satonen falta dirazi dute epaile, jegigarri izango duen bestez, Alex Mumbrú. Eskanaka berriro ari da erregulartasuna eskuratzen,
belauneko arazoa erabat zuzendu eta konpondu etzaion arren. Eta Borik ere gaur antza minutuak izango ditu aldaketa hori ikusita. Bertan txalo artean. Arnasaldi txiki bat beharko du, Bertansek. Tensio handiarekin hasi du partida. Aztu zaik galdetzea, baina Juanek berba jakingo du. Raul Lopezen osasun egoera zein da, eskumuturrean igandean gertatu zezaiona kontuan hartuta, Juan? Bueno, beroketa eriketak normal egin ditu, eta guk lehen hitz egin dugu klubeko medikoarekin, danak ondo dauden, eta bai ez esan digu, beraz, ez du azpimarratu ezer, Raul Lopezen inguruan, imaginatzen dugu bikekoa ondo izango dela, osasun arazori gabe gaurkoan aritzen. Ondo apurtu dute orain, lehen aldiz, bilbotarren defentsa, Filipo Baldik, lehendabiziko puntuak eta dagoneko Poetak 3 asistentzia daramatza. Oso horrez apurtu defentsa berriz, Dominion Bilbao Baskete. Futbolean normalen aipatzen da ba, hemen ia antzeko egin dute Herbelek eta Janak, Poeta. Lakadori, aurreratu nahi zuen Herbelek, Baldi, falta jaso du. Saiatu da Herbel baloi horretara lehenago iristen, eta berandu iritsi denez, gero falta etorri da. Kantxara dator, eta txalo artean pentsatzekoa, Mirza Begic, Georgios Bogrisen ordez, Raul Lopez ere kantxara. Zaineko minutuak Miribilan, Eurokapen, ligan dagoeneko, hori egin baitzuen igandean, Begicek. Taler, ibilbide luzeko mutila. Luzea, era berea. Bai. Begicen parean, Begicek pare bat zentimetro kentzea izkio. Parekatuta gaude bilak, errebote hau zaintzekotan. Eurocup honetan Dominion Bilbao Baskete laurden batean 30 puntuko langa gainditu izan du, eta ematen du 2 minutu terdi hauetan hori ingo duela lehenengoan, Ala dirudi. Garen honetan. Falta jasua. Hori behartzen. Jaurtiketaren asmoa etzen hori, baina ikusita zein etorri zaizkione gainera, baloia bazpada askatu egin du, eta emaitza ezin hobea. Falta, saskiraketa, jaurtiketa egarria, Herbelek egindako itzulera honetan. Hori ez du galdu. Jaurtiketa hori. Hori saiatzeko gainaz aukera asko izan du, aste hauetan, eta hori normalean mantendu egiten da, edo hobetu gainaz. Entrenatu gogor entrenatzerik ez, baina jaurtiketan bai, baloia eman du Flakadorik, eta 30 puntuko langa gainditzeko, joandikan denbora asko dauka Dominion Bilbao Baskete puntu batera dagolako, 29 eta 19. Raul eta Poeta. Kanpora irten da Bori, baloi eske Begic, baina urruti da oraindik. Letalerrekin eborrokan, Mumbrú, Satonen markaketa, Herbel, irten da Baldi. Mumbruren mozketa bai, baloia jaso ez, zerbait asmatu beharko du Raul Lopezek, denbora aurrera doalako, Mumbruk ikusi du zenba geratzen den, Raule jaurti behar du. Zazpitik, 6 daramatza, Sito Alonsoren taldeak lehenengo laurden honetan. 6-3, hau, jabetza agortze hartzenean. Baina ondo bilatu eta aurkitutako jaurtiketa. Bueno, Eurocupeko topea 23kotan dago. Unixek duela 3 denboraldi lorturikoa. Ikusiko dugu. Badute erronka betetzeko ditzaneko. Hoi, ligan ere izan ditu gola gutxi. Hala ere, 3koiek sartuta Juventutek igandean ez zuen partida bereganatu. Beraz, 3koa sartzen ez duen talde batek nekez irabaziko du. Baina sartuta ere horrelako karambolak gertatzen dira, ez da? Bai, batzutan bai, apustu bat izaten da, 3ko marratikan jokoa aurkitzea edo bilatzea. Baina produkzioa ere beste aldetan ere egiten da, eta hori ez baldin bada gertatzen edo porcentaia 3ko marratikan txarra izaten bada. Hori, laumetrotik jorti taula aurkitu du. Intentzioa zen hori. Baiak erakutsi ditu jokaldi honetan suediarrak. Bauka errikide bat beste taldean, baina ez da egitik jokatzen ikusiko dugu Lokfer. Flakadori. Bektaler, Flakadori berriz. Zaintzan gogor. Ari da Dominion Bilbao Basket. Tenkatuta zeharo.
Sator, gaulazpia, ze txapel jarri bion. Herbelek. Eta honekin bukatu da. Jabetza. Zalea gustora daude, etxeko taldearekin. 34-19, 15 puntuko tartea dagoneko. Errez moztu, baina ez du bukatu hor. Eraginkortasun gehiagorekin sartu behar da. Oldarkorrago alegia. Ruoff. Herbele, zerbait esaten nahi zitzaion, ba? Bai, animatzeko agian, ez? Nik uste oso garbi ikusi duela, errestasun izugarria zeukalako, ez? Saskiraketa hori bukatzeko, baina azkenean bion xamar. Begitzen lana hona zen, bai, Bikaina. Txapela iritsi izan espaliz, baloi hori izi Juan Barrura. Zeti duitze. Buscaglia, 46 urteko, entrenatze italiarra. Iaz legako entrenatzaile honenaren saria eman zioten. Euskaliari. Denbora gutxi darama, legan, talde honek, eta behira ze lortu duen Europara sailkatzea, iritsi ala. Oeta, Letalerren blokeoa motela zen, jarripena esan nahi den, Flakadori, ondo bilatu dute berriz, ze defentsa erakarri du Letalerren moteltasun horrek, eta kanpoan zen bakarrik Flakadori. Hor, boterekin, Herbelek eman dio baloia Satoni, baina ez zegoen denbora, bukatu da honen bestez, lehenengo laurdena, eta puntu jaialdia, 34 eta 22, lehenengo 10 minutu hauetan. Eurokapeko multzo honetan, hemen ditugu bi oiarrak, orpo-zorpoari dira gaur, multzo buruan bietako zeinek bukatuko duen, oraingoz 34 eta 22, etxean jokatzen ari den talde aurretik da markagailuan agintzen, bigarren minutuaz geroztik, momentu batean 2 eta 4 egon dira italiarrak aurretik, baina hirukoen etorrerarekin batera, lortu du aldea handitzen eta defentsa hon bat eginez, dudari gabe, aldea handitzen joan da Dominion Bilbao Basket, eta dagoeneko urrengo faserako irabazi zein galdu, multzo, egokitzen den multzoan, Turkiako ordezkari bat izango du. Partidu irabazten badu, banbit zai dauka Dominion Bilbao Basketek. Partidu galtzen bali badu, Transosport izango du zain, bere multzoan. Zane Transosporrek, espero zen bezala etxean, zeukan aukera, baina Unixekin galdu egin du. Eta dudari gabe Unixkazan, Eurokap honetan, zer esana handia eman nahi du. Unixkazanek. 34 eta 22. Pixkanaka joango gara izen batzuk ez zehazten, baina multzoak ez. Ostiola arte. Ruoff. Hor egon da, ari, Mirza Begic. Flakadori. Bi eta batek hortan, Sudirraren falta, Boriren falta. Etorkizun handiko jokalaria, hau ere. Pixkanak ari da lantzen, Sito Alonso, nire iritzia da. Hau da, eman beharreko minutuak ondo banatzen dizkio eta eman merezi dituenean, behar denean. Bai, eta nik uste dut beharekin ere apustu berezia daukala, ez? Hobekuntza egiteko eta, bueno, askotan erakutsi du, ez? Nahiko zuzen ematen duela beti erantzuna. Agian defensan zaitasuna, baina hor ere hobekuntza nabarmena egiten. Saiatu izugarri saiatzen da, eta Raul Lópezek behar du ordezkoa. Flakadorik zuzenean, Raulek harrapatu errebotea, Bori erditi dator, hortik banatu ez, jaurtitzera baki du, jaurtiketa hona du. 4 metrotik, Txaloak Suedirari, gaureko 4 puntu dara matza, 28 eta 22. Itxura baten, joaneko partiaren itxura ere hartzen hasia da gaurko hau, baina erresia ego ari da jokatzen Dominion Bilbao Basket. Etxean ari da jokatzen, agian presio gutxiagorekin, baina esan behar dugu, ez, porzentai zoragarriak eta harrigarriak lortzen ari da. Oso horrez aurreatu orain Herbel, orain bai, aurre hartuta Paskolori, eta arestian aipatu dut. Italia dela baloi gehien beregatzen dituzten txapelketan honetan baita ligan ere, baina gaur hori egiten ari den bakarra Dominion da, oraingoz. Flakadori eta Raul López bazuten hor istilu txiki bat. Bueno, falta egitea joan da nahiko garbi, ez? Hor bestera kontrarasoa azkar bat egiteko aukera zeukan Trentok eta, bueno, bertan behera utzi du, ez? Kontraraso hori eta katiatuta gelditu dira. Flakadori irten da, Poetaren baloia jasotzera. Sator, ondo Ruoff. Herriok kanpora egitea behartu baitu. Poetaren jaurtik eta ez da hori berez.
Jokaldia beste bat izan bertuenean. Raulek aldaratze hartu. Eta ondo kokatuta Trento. Eskari zen Begic. Falta Satonek egin dio Erbeli. Erbel hortikan sartzen den bakoitzean, gelditu nahi baldin baduzu, normalean falta egin da, izaten da, Bai, eta bain, Erbelekin eta Begitzekin nik uste eta aukera asko sortzen direla, ez? Eta hori nahi zuten zaindu. Jokoa behar bada gehiago moteltzen da erasoan, baina baloiaren kokapena argiago edo argitu egiten da. Bai, nahiko garbi daukate nola jokatu, ez? Eta hori sistema hori defenditzeko zaitasun itzuak. Erbel kanpotik, hau ere gehitu da. Jaialdira, hirukoen festa honetara. 41 eta 22, 12 minutu oraintxe bete denean. Erbel eta Bigitxe hain goiz, biak ala biak aldi berean kantxan ikustea uste dut hori ere kontuan hartu beharreko detaile dela. Bai, ikusita gainean nola dagoen markagailuan ikuste eta aukera izango duela, ez? Zito Alonsok beste gauzatzuk ere lantzeko eta etorkizunari begira jartzeko. Erbelek Uztaira aurreko jokaldiaren zei ginen. Ikusi dugu mugimendua, Boriren mugimendua. Asia hona izan badiz. Boris gai da, Suediarra gai da, airean txikitzeko, aleko famatu ditako gauzatzeko alegia, baina beti ere pasea hona bada. Erbeli, txalo zaparra da ikaragarria. Ura itzultzea eta argia ikustea da, nunbait. Bai, 6 puntu errebote bat, asistentzia, minutu gutxi egin ditu, baina 8 puntuko balorazioa lortu du dagoeneko. Beraz, esan duena baino gehiago entrenatu du. Poeta, atzera duda eta problemakin, Paskolo, Suarezen marraketa du, baloia utzi du italiarrak, ondo zeitsi du errebotea Begitxek, eta baloia betik atera duen aldiz, goraka, Raul López izan da, Bori. Posizioa harrapatu du Begitxek, hor geratu da Letalerrekin. Buruz-buru jokatzeko urruti da oraindik, berriz ere hor pazientziarekin eta falta erasoan beso erabiltzeagatik, inguratzeagatik. Gara, biziren borrokan baldi izan dugu luzea eta deserosara bihurtzen dela. Biak ari ziren hemen. Lehenengo hori, zigortu dute. Bai. Hala ere nik uste dut horrez duela lortu abantainarik eta nahi gabe egin duela gainaz. Ez keinu hori azkarrek ipitatu du, horregatik zaleen azorrea. Falta erasoan izan behar. Flopin egiteagatik. Hori adirazi du epaileak, hori adirazi dio Bori, nik uste falta erasoan garbia bazela. Bai, bertan zi, oharra banatu diote eta hemen nik uste Satonek nahiko garbi ere bildu duela, ez? Ukondoa. Biribilako zalea piztu ditu, erabaki horrek. Parkatu, Santos. Baina kasua da, epailea, kasu honetan Jordov, Kroazarrak ez duela bat ere zalantza izpirik ere duki, hortxe, ikusi bezan aster adieraz egin du, ez dakit, nik uste aldez horretikan pentsatzen ari zala alako zozera adieraztea. Oso azkara izan da bere erabakia. Jamar Sandese gehigarria ez, izan duen jaurtiketa libre hori utxegin eta gero, jabetz izango du Trentok. Sanders iaztik da talde honetan. Krezien eta Estatu Batutako garapen ligan arituta gero. Irriste egin du orain. Poeta, urratxak. 41 eta 24 markagailuan. Markagailu horrela da honez. Hori anekdota bezala hartu beharko du aurreko erabaki hori. Bai, nik uste dut ikusita gaineaz nola dagoen partida iztasun handiarekin dela jokatzen dominio milo basketu orain arte, ez esan behar dugu, bere partida betetzen ari dira talde italiarra, baina orain arte ezin egin aurre, ez porzentai honek. Hortiketan, zintzaio taldeari gehiago eskatu, Ruofek lortu duenare, ikaina, txalotzeko modukoa, jokaldi batean, hau da, segundu batzuren buruan, 5 puntuko jokaldia gauzatu bai dute Sitorene eta buskalariak azerre bizian utxartea eskatu du, ekaitza gainen ikusten duelako entenatzaile italiarrak. Hortxe, Raulen irukoa, Erne Bilidarruof eta lo zeuden Forrai eta Baldi. Utxartea. Bilbao Basket eta Trentoren multzonetan belarrondokoa daude. 3. eta 4. postuak betetzeko. Zergatik diot hori?
Nanter irabazten ari delako Bone, baina hau jakina da, Bonen itxura ikusita, eta belarrondokoa daude, Oldenburg eta Olimpiaren artean. Oraingoz esloveniarrak nagusi dira 15 puntu goitik markagailuan. Aurreko astean egin zuten atzera pauso hori, ematen du konpondu egingo dutela, baina ez da egite behar dutelako distantzia horrekin irabazi, hau da, puntu alde horrekin. Emaitza horiekin Nanter geratuko litzateke. Kanpoan, hori da. Nanterre behar du Olimpiak irabaztekotan, bueno, ez galtzea behar du, Olimpia galtzea behar du. Beste aukerarik ezaka galtzea eta gainera... Nanterre beharritu 7 puntu irabazteko. Hori. 6 irabazten badu, eta lortatik, borroka hor dago, baina borroka beste kantxetan dago era berean. Ze, bigarren duen laugarren postu asko erabaki gara dago. Horik ez. Ondo atzera, baloi hori Rufen. 14 segundoko jabetza dute berriro, etxekoek. Bosteko honekin uste itxuroso ari dela orain. Taldea ondo kudeatzeko aukera ere baduela. Orain berriz ere bultatuko du kantxara Bertans. Boriren ordez, hori izan delako lehen egin duen aldaketa. Bai, ez Bertansen hasiera harrigarri izan da, 11 puntu dira batean lortu ditulako. Sarritan egin du, txapelketa honetan aurten. Eta ligako partida nagusietan hemen bereziki ere bai. Bai, eta batzutan aldageletikan ez atzeen aldean egiten ditu. Zerrez berriro, Bertans eberak asistentzia. Horre bizkarra eta ondoko marratik sartzen. Ja, da honeko uste hirugarren jokaldi bera gauzatu dela Ruofe. Sandersek Paskolori, jarketa laburra utzi du italiarrak, errebotea Bertase jaso, antolatzaile utzi. Eraso posizioan kokatu da honeko Raul, Begic falta zen. Begicek jokatu ordez pazientziarekin orain, ea posizioa gaindituta daukan, horreitekin parekatuta dago esloveniarra, eta falta. Mugimendu horrekin normalean, hau lortu duko du, Mirza Begicek. Txaloak ze bizkarrez atzera jokatzeko jokalaria proposena, dudari gabe eta horrelako gutxi ez aurten bakarra izango da, ze Jamesek beste jokamolde bat zeukan, Sean Jamesek. Bai, eta esan behar dugu oso azkar egiten ditula mugimendu horiek, ez? Nahiko zaila buruz gelditzeko, eta hor defenditzaileak asko sufritzen du. Hau da, alde hortatik pivot puria du. Eskuartean Sito Alonsok eta horrek asebetetzen du, entrenatzaile Marildar Aragoidarra. Biak esaten baitugu gero inor aserretuz dadi. Prof, Begic. Horreite falta egia, zorta bai. Baina behiak zeukan baloia, Begicek. Eta goiti bera etorri da aldiz Wright. Bai, eta maitza ikusita batean batek pentsa lezake agian Trent hori ez zaiola interesatzen lehenengo postu hori. Baina ia esan lehen euren prentsa arduradunarekin hitz egiten, esan digu nahiago dutela lehenengo amaitzea, ze printzipio segon litezken aurkariak, ez dakititzen handiagokoak izan daitezkelako, bestak beste Euroligatik bai Bayern Munich heldu daiteke edo Izargorria, orduan eurei interesatzen zaiena da izen handiko taldiak eramatea, noski, pabilloia alden neurrian zenbat eta gehiago betetzeko eta zentzorretan lehenengo amaituta maila edo izen zona handiagoko taldeak izango lituzketela. Pentsatzen dutenez, noski gaur ere irabazten dutela. Juan, gauza esango dizut, edo gezurretan ari da, ze guk kontrako entzun dugu. Eta esango dizu zergatik, ez dutelako bidaie luzeak egin nahi. Bai, noski, baiesek izaten dira. Baina lehen ere aipatu dut, Turkiako aurkariak izango dituzte multzo batean zein bestean. Behar bada multzo batean bi ere bai. Eta hori da Trentok saiestu nahi zuena. Hori esatea gauza bada. Gero kantxan gertatzen dena beste bat. Bai, guri argita garbi esan dugu, prentsa arduraduna. Helburua dela armailak betetzea. Dominioek nahi zuen Real Madrid egokitze aurrengo fasean, armaila betetzeko. Hori sebera esan digu, ametsa izango litzatekeela, eurentzat Real Madrid jokatzea. Jarrai ezagun partidarekin, bizkarra matea. Paskolo gogoratuko du jokaldi lelo hau, Bai, ikusi doke gertatu zaian. Erra orain bien bitartean, transizio azkarrean Wright eta Loketen arteko jokaldia, Txaloak, jokaldi honi, hemengo Zaleek, eta hori ere estimatu barra dago. Zaleek txalotu dutela azkeneko jokaldia. 52 eta 28 bien bitartean markagailuan. Beste jartik eta erresa zeukan Begicek eta Wright salduta falta egitera zuzenean. Desoreka zerrez lortzen ari den dominion, erasoan, eta aldiz oso biguin atzean Trento. Bai, esan behar dugu hori, ez? Bestela, Trentoren portzentaiak ez dira txarrak, ez? Iruko marratikan, zortetikan lau, puntuak lortzen ditu, baino bestela taldeko defensa hortan nahiko gaizki eta oso horrez apurtzen duen nahi duen moduan, ez? Dominion Bilbao Basketeko orain arte.
eta bueno, ez dakit interesatuko zaion partida galtzea, baina ikusita nolako porcentaiak lortzen ari den Bilbao Basket orain arte, oso zaila egingo zaio ez partida aurrera ateratzea, baizik hipoi galanta kasoko du eta zigor izugarria, ez hemendikan bukaeran. Aste geratzen da Gabonetarako eta Olentzeroen oparia behar bada nahi du gaur Sito Alonsok eskaini, ez, erakustaldi honekin. 100 puntuko langa gainditzen badute bilbotarrek, daramaten bidea hala ematen du. Eta pentsa, ze opari politiarekin bukatu dezaketen urtea Eurokapi dagokionez. Etxea. Beste baloi galdu bat, Bai. Ikaragarria da Trentoren zenbaki hori. Wrightek txapela jarri dio Rufi, hori txutu eginda, baloia ateratzeko aukera bazeukan, bilagun zaizitulako kanpoan zain. Paskolo Wrighti, denbora nahikoa, baloia oso atzetik ateratzen du Chicagokoak. Hala ere sartu ez. Patxara eskatzen du Sito Alonso. Bai, ze bestela begitxiko, eta ingo zaila aurrera iristea. Arrazetuka ikusten dago izena. Dagoeneko badago, bai. Garrizama. Ana, Suarez, Labur, errobote aloaketek itxi du. Eta begitxe pausoan atzeraka. Wrighti, edo Wright nun dagoen espada zaintzen, hor dira biak alabiak. Wright. Sander zabaldu da, Wrightek argiketa eskatu du, begitxe aurrean izan da, azkarrago delako. Pasea Paskolori, eta Paskolok negarrez, baina baloia barruan utzi du. Ematen du, argiketa beretza dela jokatzeko zuzenean, baina gero beti dago sistemaren bat, eta baten bat libratzen da. Eta pasea arentzako izaten da. Baina ikustatzen zait, ez nola jokatzen duen Buskaglearen taldeak. Erasoko joko hortan errestasunak lortzen ditu, eta aukera asko sortzen dituen taldea da. Bertans, zabaldu, osta itzuli du kantxara berriro balo. Ona. Suarez begitxi emandako baloia. Begitxi geroz eta gehiago kostatzen ari zaio atzeraka egitea, baina puntua pilatzen jarraitzen du eta bere lana betetzen ari da espairik gabe. Loker, azke, geratu da. Hiru jaurtiketa. Ba, hiru jaurtiketa Bertansen faltarria etorri delako. Eta baintxe aldaketa begitxe behar duelako Arnaz hartu aulkian. Txaloak ala ere, Bogoriz eta Mumbrú, Ruof eta begitxen ordez. Eta begitxek Eurokapen nahi bezala jarraitzen du, gaur minutu gutxitan 9 puntu, gogoratu behar dugu bere debut egunean. 11 minututan 9 puntu eta 15eko balorazioa lortu zuela. Bai, eta zenbaki horiekin taldeko baloratuena bi partidatan. Pentsa. Jamesek galde egin du, pibota zen, eta beste pibotaren etorrerarekin, pibotek jarraitu behar dute zesana ematen. Bilbon, lehiaketanetan bederen. Bueno, igandeko tensioa ez dago, Ez. Gaur gozatzeko. Bai, ikusita gainaz nola hasi duen partida, badirudi ez, erabakita utzi duela lehenengo laurdenean. Agian oindikan pixkanaka aukera izango dute hurbiltzeko. Zeren porcentai hauek mantentzeko nik uste ez dutelako izango aukera, ez Bilbao Basketeko jokalariak. Eta pixkanaka hurbiltzeko aukera izango dute, baina hala ere esan behar dugu ez partida proposa daukala. Ze pantalla Indion Bogrisek. Bertansi, eraikor, berriro letoniarra. 58. puntua dagoeneko, lehen zatia maitzeko minutu pasatxo. Paskolo, 5 metrotik jaurtiketa, du italiarrak. Bere luzerara, erabiltzen du gainera, distantzia horretatik, aurkariari aurre egiteko. 60 puntura iritsiko alda dominion. Baizte jakingo du. Ez, pase hori igirrita zeukan Sandersek. Faltaren bila jodu estatu batuarrak. Hau ere Chicagokoa da. 58 eta 36. Eta utxarte eskatu du Sito Alonsok. Alegia 48 segundo hauetan. Puntu gehiago nahi ditulako eta ondo jokatu erasoan berezi. One option or other option. If we decide to play for Alex, we cannot pass the ball after for Dairis when the defender is coming ready to steal the ball. You cannot play, you cannot take advantage of flirting with him, go back and play 10, play 11 or something, okay? If they are defending zone, we play theta.
Zeta, if they want now to avoid the screens, the 4 goes to the middle, receive the ball, and pass the ball. If they are defending men on men, we are playing, listen, 23 for Alex. 23, good screens, okay? Bueno, lehenik kargu hartu dio Janari, egin duen antolaketagatik, eta gero erasoan jokatzeko bi era ezberdin, defentsaren arabera edo haiek italiarrek azaltzen duten asmoaren arabera. Blokeoak jarraitu nahi balin baituzte, gizon behar du erdian baloia banatzeko. Zurrako defensa. Berak ere bazekien hori da. Oain aldatu gindu, buruz-buruzko da, nahaztu egiteko, ez, pentsarazteko. Baloia legez kendu dio Wrightek Mumbruri. Eta hau ez zegoen plangintza horren barruan, zonakako defentsa hau. Errebotea Bogris jaso, 23 segundo lehenengo zatia bukatzeko. Ez dago aldaketari markara joan, baloi hori ikuti du Forraik, 17 segundo. Segundo bakarra. Segundo bakarra. Pasatzeko. Kantxardia pasatzeko, bai. Norbaitek. Pase luzea, agian. Galtzeko boleto guztiak. Hortxe. Eta galdu dute. Right. Luze jokatzen saiatuko da Trento, lehenengo zatiko azken jokaldia gauzatzeko. Suarez Sandersekin parekatuta, Bogris irten zaio, hor dago libratuta Forrai, luzea da. Errebotea erditxita zeukan Janak, borrokatu du Paskolok, eta azkenik 58 puntuan gelditu da. Dominion Bilbao Basket, hala ere, marka zela da, lehenengo zati batia. Bai, 22ko aldea dauka, ez, 20 minututan lortutakoa. Esan behar dugu, porcente izugarria lortu dituela, lehenengo zati honetan, 13-tikan 9 sartu ditulako, 3ko marrotikan, eta 19-tikan 13, ez, biko jautiketetan, iparra ziero ganduta ikusten dugu Trento, eta, bueno, bide hortatikan eramaten badu bigarren zatia, lasainetxean ikusteko aukera izango dugu, ez, partida. Honen bestez, 101 sartuta daramatza lehenengo fase honetan, sekulako marka da. Lehenengo fase honetan Dominion Bilbao Basketek dagoeneko 101 eta horrendikan baten bat izango du gordeta bigarren zatiari begira. 58 eta 56, momentu zontantze utxiko dugu, zen ere baitugu beste hainbat gauza horrein atzeen aldian, zain, eta horren bultan itzuliko gara berriro bigarren zatiak ematen duena kontatzeko. Ordura arte. Asteazkenero bezala, Europako saskibeloiaren txanda du Dominion Bilbao Basketek, asteartean ere jokatu izan ditu partida batzu, baina normalean asteazkenetan eta gaur egia esan, lehenengo fasearen bukaerantan gozatzen ari gara besteak beste puntu festa daukagulako, etxekoen aldera 58 puntuan bukatu dute lehenengo zatia Sito Alonsorenek. Hirukoak etorri dira, Erbelen itzulera, Mirza Begitzen estreineko partida hemen etxean Eurokapen. Hau da, gehiago zinda eskatuz, dena ondo ateratzen ari zaio. Dominion Bilbao Basketi. Eta uste dut, mokata gaur lasian zera jaten ari dira denak atzen aldian, hemen Miribilan, Armaietan, eta gozatzen bide batez. Gu gozatzen ari dian beste latxe, Goxean? Noski baietz. Ogitartekoak alde batean utzi ditugu, ez? Inbiri pixkat ematen dute, ez? Hemen inguruan daudenak, baina ikusita nolako partida eskaintzen duen, eta eskaintzen ari da norain arte, Bilbao Basket disfrutatzen ari gara, espero dezagun, ez? Bigarren zatia bide hortatikan joatea, eta izaten dugun aukera, ez? Jarraitzeko disfrutatzen erasoko saskibaloiarekin. Momentu honetan eta gauza ditugune moduan, markagai honekin, garaipena eskuratuko balu Dominio Bilbao Basketek, urrengo fasean, multzora egingo luke, eta hor dagoneko Pampi Turkiarra zain dauka, beste Mormane jokatzen dut alde horretan. Bilboko jokari Moia. Eta Carmichael ere bai. Carmichael ere bai. Eta Venezia edo Ul bietako bat izan daiteke, ematen du azkenik Venezia izango dela, basketa beraxean aurreare hartuta daulako Veneziara, baina kontuz, Kairen kontrako partio hortan gertatzen denaren arabera, eta momentuz galtzen ari da Venezia. Atzo Ulmek B partida jokatu zuen, eta irabazi gainera. Eta ostiral arte, ez du jakingo beste taldearen izena, ze Real Madrid, Bayer edo Izargorria, hiruretako bat egokituko zaio urrengo fasean Dominion Bilbao Basketi, baldin eta neurketa hau irabazten badu.
kontrakoa gertatuko balit, Transospor izango luke zai beste multzoan, eta horrekin hilako oraindik asko dira, gaua bukatu bitartean. Minutu terdi, bigarren zatia hasteko, portzenta ikaragarrekin ari dira Sitorenak, lehenengo zatian. Ez zait iruditzen Trentok ahalegin berezirik egin duenik, lehenengo zatian erakutsi duena erakutsita, eta uste, portzenta hauekin ere aurra jarraitu ezakela talde bilbotarrak, Bai, defensa hain eskasa izaten bada, ez? Lehenengo zatian bezalakoa, nik uste eta aukerak izango dituela, zenbaki potoloak lortzeko. Portzentaiak harrigarriak lortu ditu orain arte, bai iruko maratikan eta bai piko jartiketetan, eta badirudi, ez? Interes gehiegi ez duela jarri, ez? Trentok defensako lan hortan, taldeko defensa biuxa marra ikusi delako, aukera izan dugu hain, ez? Maurizio Buscagliaren aurpegia ikusteko, aldageletatik irten da, Izardi patxetan, burua dizdiratzua, ez, Izardiarekin, eta etzaio gehiagi gustatu, ez, lehenengo zati hau, eta pentsatzen nahiko dela zerbait zuzendu. Trento iparraldean dago, eguraldi hotz dute, baina italiarren hortasuna beroa da, eta pentsatzeko daldagelan berotasun horren isla erakutsiko zuela Buscaglia jaunak. Agian bai, joendikan katxan. Egurra banatu ez dagi, baina horru batean aritu bai. Gaur jarraitzen du, Bai, aholkoa banatzen, ez zailo gehiagi gustatu, ez, taldearen jarrera lehenengo zati honetan, eta, irudiar ez da izan, hainbestekoa agian nahiko du zuzendu, eta badakigu kalitatea daukatela, eta besoa jatxizkero, ez, Bilbao Basketek aukera izango du bueltatzeko partidara. 58 eta 26, alde handia dago markagailuan 22 puntu. Distantzia honekin, orain arte ez da partidu batean iritsi zen, Naterren kantxan, ez dut orain horitzen buruz. Alemaniako 2 partidatan aldea bazukan, baina ez hainbeste. Gero handitu egin zuen bigarren zatian. Hasi da bigarren zatia, eta bostekoa errepikatu aldu, bai, errepikatu egin du Buscagliak. Taldaketa daude berriz, Dominion Bilbao Basketen, bigarren zati honen hasieran. Orain Ruof, Herbel, eta Raul López daude, lehen ez bezala. Jokaldi azkarra, nahi zuten. Jokaldi azkarra batekin nahi zuten hasi. Trentokoek. Korrai oso baldintzatu da joaneko partidan. Gaur minutu gehiago, arazorik ez daukalako faltekin, baina hala ere ez du erabateko neurri hartzen. Eta jokalari gaiztoa da. Neurri hartu ezkero. Behar bada Zitok ere beste plangintza bat izan dezake bigarren zati honetan, minutua banatu eta zerbait aproban ipini. Bai, harrigarria bada ere, Borja Mendiak ez du ezer jokatu, eta... Ez da Todorovicek ere. Eta Todorovitzen aurpegia ikusi egin behar zen, lehen zatiaren bukaeran. Kopeti junera bat, makurtuta. Boris Itzaio iritsi, Wrighten eskuak azkar hor. Falta Ruofek. Akamen askatu dio berehala Wrighti. Eta ni gauza baten alde naiz, tensio ez du aldu behar dominu Bilbao Baskete, jakin badakilako Trentori utzi ezkero dida sartu daitekela partidan buru belarri. Bai, eta badirudi ez, Buscagliak nahi zuela hori bilatu, hasieran azkar jokatu eta presioa egin ez hasi du, ez, defentsako lan. Baldi, kanpotik, ez, errotea izteko arazoak, Raulen baloi hori kanpora joango da. Wrightek eraso egin du hor eta arazo lortu duen, baloiaren jabetza berriro. Hogeita 18 puntu, Trentoentzat ez da ezerre. Laurogeita 7 sartzen ditu batez beste, eta partida gehienetan 90-etik gora sartzen bukatzen du. Bere estiloare alakoa da, ez? Transizioa, jokaldi azkarrak, jabetza laburrak, eta porzentai honak lortzen dituen taldea da. Eta begira, utz eta bosteko partziala hasieran. 58 eta 41, txaloak etxekoei, Raul, kanpo erten da Herbel, aloi bide dator Munbru, bestaldera egin dute orain, Raulek erditik pasea zabaldu, baina orain hor, erne dabile Trentoren defentsa, eta ikusi dugu lehenengo zatiaren azkeneko 2 minututan hori egiten hasi dela, eta kanpotik ere asmatzen ari dira, beraz, utz eta 8ko partziala, ipini durain Forraike markagailuan, 58 eta 44koa, hain justu ere. Bai, barkatu, utxarterik ez,
Dairis bertan zitu. Horixe bera ipatu behar nion Joseani, izan ere bertan zezegotea hor ulertzekoa zen, baina egon behar zuen behala eta hortxe da aldaketa. Utxartea eskatzearekin batera. 58 eta 54 txorakeririk ez du nahi Sito Alonso, garbi dago. Denok ikusi duguna botadia aurpegira Sito Alonso bere joklariei, gelditu egin gara defentsan. Aurrean daukagun arkagia errespeta ezagun, langilea eta borrokalaria baita, eta jaurtitzaile onak ditu. Zain justu ere, partidu hasieran ondo zainduta zeukan orain, bapatean, gaizki dauka zainduta Dominio Bilbao Basketek, eta hori berriz ere aldatu berrean da. Eta ez hori bakarrik, ez? Baloi batzuk ere galdu ditu, tensioa galdu du defentsan. Alex Rufek ordaindu du, ez? Lehenengo aldaketakin, baina agian urrengoa ere gertu izango da, Raul Lópezek izango gehiago defenditzen. Eta Bogrisek ere, Gutxe eta marreko partziala, 58 eta 56, 12 puntura ipini dira batean italiarrak. Urruti ikusi ditugu ba, lehenengo zatian markagailuan, oso urruti. Raul, egoera honean, ez. Jorrai. Eta baina azkartasun honek, mesede egiten dio dudarik gabe, Trent hori fizikoki ere talde oso gaiztoa delako, ondo prestatua. Eta jokalari atletikoa dituela kontuan hartuta, partidu luzetan, normalean euren erritmoa inposatzekotan agertzen dira. Eta taldeko defensa etzen ulertzeko lehenengo zatian, ez hain biguna izatea. Hor hobekuntza nabarmena egin du taldeak, ez atxeen aldian zerbait zuzendu du lako. Beste uz bador, Flakadori. Horrari pasea gaizki eman dio. Herbel. Eskerrak atea duen baloi hori, Marra zapaltzeko zorian egon da belgikarra. Bertans. Eta joaneko partian ere esan genuen. Talde honek beti gora egiten du. Trentok. Han gertatu zen hori. Bigarren zatean hori gertatu. Eta uste utxartea behala eskatu dela Sito Alonso, hori ere gogoan duelako. Orain klan, Hanna, Raul Lópezen ordez. Behala gokitu behar izan du bostekoa. Eta galdera da orain. Damutuko alda hasierako bostekoa ipiniz izanagatik. Ez dut uste. Ez. Ez dut uste. Oinekan abantaila hor dago, markagailuan, eta pentsatu berregu bekuntza egingo duela. Lehenengo puntua, bigarren zati honetan, Georgios Bogrisek, Hanaren pasea baliatuta, 60. puntua beraz. Gehiago kostatzen ari zaio Domenioni. Saskeri begira eta zesanik ez atzeko lana ondo betetzea. Azkenean Bogrisi. Bai, ze baloia legez kenduta harrapatuta zeukan Herbele. Baina Bogris mugitzen zegoen alboaka. Bai. Groit defenditu ezinik. Baina zezen baten parean justa jau Wright, Burua jeitxita. Hortxe kontaktua bilatu buruaz. Falta ditu, Wrightek. Chicagon, Bulls ez aldaudean, Bulls. Agarra dituzte, ez? Bertako delako diot. Saterzek zabaldu. Baldi, Hanarekin gelitu da. Herbelen laguntza berandu iritsi da. Eta hartara, italiarrak aurrera errez egin du. Berriro 12 puntura Trento. Gauza zailu ingo izkio, talde italiarrak Dominioni, bigarren zati honetan, nikoa da. Barra zapaltzen ari zelako Herbel. Wrightek baloia eskatu. Bai. Hala ere, bertan zen epaia begira gelitu da, urrats hauek adirazi gabe. Ez dakit nora begira zegoen. Markagaiura. Zerura zaipatzearren. 3 minutu terdi joan zaizkigu, 2 puntu baino ez ditu sartu Dominionek. Lurrean, min hartu dunaren itxura eman du Hanak, baina berehala zutitu da, golpea delakoan. Eta buskalgiak horro egin du alakelan. Hau ez da Trentoren aurpegia, lehengo aurpegi bera. Hana. Ondo utzi dio Bogrisi, Bogrisek berriz ere erabaki du. 4 metrotik daukan jaurtiketa inposatuta berriro. Zati honetan beltzezko sartu dituzten 4 puntuak Bogrisek. Kanpotik Sanders. Mumburu oso urrut ikusi du. Hor alegina, 11 puntura.
Munbruk nik uste aukera bazukala, tensio gehiago erakusteko azkeneko defensa hortan, eta esan duzuna, Sandersek aukera izan du beso hori armatzeko, eta nahiko distantzia ikusi du. Orain bueltatu nahiko dio, Munbruk, buruz buru hor, aurre egin nahi zuen, Writerek tartean, Baldiri falta, Hanak. Eta partida hoetan, enuke esango beti, baina sarritan gertatzen da. Gauzak lehenengo zatian ondo egiten duen taldeak, hortxe geratzen da. Eta bigarren zatian, besteari tokatzen zaio, gauza bera egitea. Harrigarri izaten da, zer gertatzen den jokalarien pentsamentutan, eta hemen ikusten ari gara, beherakada nabarmena egin duela taldeak, tensioa ziero galdu duela, abantailarekin hasi dira jokatzen, eta horrelako txapelketa batean, badakigu kalitatea izaten dela, eta Trentok aurten erakutsi du, trebezi izugarria erasoko joko hortan, eta hirugarren laurdenean erakustaldiari da ematen. Txerik kanpora puntua pilatzeko joera izugarri erakutsi du, 100 punturgo langa gertu izan du normalean, eta langa hori gaur ez da egitazkenik gainituko duen Dominio Bilbao Basketek, ze orain arte gertu ere egonda 3-4 partidatan. Bitartean Baldi da hor. 4 minutu pasatxo eta dagoeneko 17 puntu. Sartu dira berriz, itzuli dira partidara. 9 puntuko tartea markagailuan. Ana. Hori ipini du Sito Alonsok. Defentsan beste puntu bat emateko. Bertantz. Horrela biadaren beharra zeukan taldeak. Buruz-buruko jokaldi horietan nagusitzen baita. Eta normalean eskubitik sartuta. Egiari zor hori izan berda, Bai. Gehienetan. Sanders. Bigarren urtean, talde honetan. Taldeko jokalari estatu batuarra. Plakadori. Wright. Libratuta. Ez. Errebote hori ezin etxi Bogrik. Sanders luzeagoa da. Hana etorri da. Marra edo falta Sandersena da. Baloi komplikatu bat, Atera du Hanak. Eta etekin handia gero. Partidua erabat aldatu da. Orain irabazteko jarrera oldarkorragoarekin ari da Trento. Ana, Sanders gainean zeukan. Herbel. Hartu uste zuen, denbora gutxiago geratzen zela, hartara egin duen jaurtiketa hori, baina 8 segundu zituen oraindik. Inork ez du Herbel jakinaren gainean ipini. Eta orain Komeriak, desorekatuta zegoen hor. Eta Flakadorik hori aprobetxatu, baliatu du. 19 urteko jokalaria, Azkar jokatzen du, ausart. Baina ardura zalea, Ze borroka duten Nanterrek eta Olimpiak, ze Oldenburg sailkatu egingo da, baina momentu honetan Olimpia gorriak ikusten ari da, eta Nanter markagailuan ez du oso atzean, eta uste markagailuarekin bi kantxatan jokatzen ari direla Frantziarra. Sailkatu alizateko. Bederatzi puntu batik irabazi azkenean Nanterrek, beraz Olimpiak galtzen baldin badu, Frantziarrak aurrera jarretuko du. Partiden azken txampan, 2 puntura ipini da Oldenburg. Alemanian jokatzen ari da partida hori, beraz porrotorren zaida, dudari gabe Nanter. Momentu honetan kanpoan legoke. Eta hemen partidua moteltzearekin batera, Trento azitzen ari da. Plakadori. Laguntza ondo. Baldiritz zaio bali hori, bigizon gainean. Ez du pivotatzeko ina mobitua espada. Herbelen lanaren emaitza. Hana. Iukoak alagelan utzi ditu orain Dominio Bilbao Basket zati honetan. Herbel. Bori. Txalotzeko modukoa, Wright aurrean euzan da. Txoko aurkitu du. Saskirak eta lortzeraino.
8 puntu daramatza bigarren zati honen hasieran Dominion Bilbao Basketek. Puntu jarioa ez dauka orain. Jana, baina iritsiko da behar bada. Ondo zabaldu, Herbel ondo kokatuta, distantzia honean, hortxe irukoa. Zati honetako lehenengoa, partidako 10garrena, bataz bestekoan. Ta da honeko Dominion Bilbao Basket. Eta utxartea entrenatzaile italiarrak eskatu du. Herbelen hiruko honen ostean. Asistentzia berriro, Janak eman dio. Guys, one ball like this, faster, and play one side pick and roll. They have the screen or switch to change side, like this after the week. On defense, no bait in 5, no rush on offense. And second, now drive on the elbow, the both side guys at maximum one elbow to cover, stay. And who defends the screener at the second dribble, go down, they play to attack the rim or pass the ball. Risk one pull up, it's okay, but no help from the ball side. Hemen ari gara adi jarraitzen Alemaniatik datozen albisteak. 25 segundu geratzen dira eta markagailua berrituta dago. Oldenburg eta Olimpiaren artean. Nanterre nola ongo den. Bere lana egin du, 9 puntu batik irabazi beharreko partida bonen. Baina orain, analageletan ongo dira frantziarrak. Ea ze gertatzen den Alemaniako beste kantxa horretan, Oldenburgen kantxan. Hemen bien bitartean 79 eta 54, bi talde hauek sailkatuta daude. Baina lidertzan bukatu nahi dute eta horretan saiatzen ari dira orain italiarrak lehen Dominion saiatu den bezalaxe. Partidua berdinduko ote den, joanekoan gertatu zen errepikatuko da, ez dugu hori ikusi nahi eta horretan ahalegindu behar du Dominion Bilbao Basketek. Ana, faltaren bila izen hor eta bi egin direnez, kirolgabetasun falta da. Garbia izatea. Bat egin du, jarraitu du falta egiten eta hartara epaien nagusia Rotxa jaunak kirolgabetasun falta dirazi dio italiarrari. Eta Baldo Rosik bera konturatu egin da, eskuak buruara eman ditu. Ikusi duenean, bigarrena jarraian. Ze zaila duen duela. jokalari luze batek txikia zaintzea. Lehenik belarrondoko bat emani egia eta espada bigarrena zabaldu. Irakurketa azkarra egin du hor Janak, ez? Aukeri izan du gainaz buruz jokatzeko. Konturatu da. Bai. Konturatu da. Orain arte Janak gutxi begiratu du, ez? Gauza bera aipatu behar nizu. Saskira, asistentzia banatzen ari da. Asistentziatan gaur bikain, 7 dara matza da honeko. Horrentxe 6. puntua sartu du. Bertan berriz, bere goitizen horri kaso eginda. Bukatu da partida Alemanian eta Olimpia sailkatu da. Izan nahi Olimpia 2 puntu batik irabazi du azken txampan. Begic bien bitartean markagailuan. Markagailuan ez, Bane, bota zegoen edo ez. Ondo Suarezen jarraipena, Begicek ere jarraitu eta bi errebote jarraian erasoan hartu dituzte bilbotarrek. Falta jaso du esloveniarra, jaurtiketa gehigarria. Badoa berriz ere. Bere onera, ez? Bilbao Basketek lortu du pixkanaka, ez? Egokitzea, erritmora. Lehenengo zatian, Begic eta Herbel minutu batzuetan izan dira elkarren ondoan, eta minutu horietan ies egiten hasi da Bilbao Basket lehenengo laurdenean ikustu. Orain Suarezekin da taula azpian kokatuta Begic. Baldi, Doker. Errebote ezin itxi ondo Suarezek, lagundu indio Bertansek, Ana, hace pasea Boriri. Etzene pase zehatza, atzetik etorrita, baloi atzetik aurrera eman behar izan du, eta sartzea zen zaiena. Ali, Bebe Paskolo barkatu.
Gerria apurtzeko erdiali jupaz, erabateko azta izan. Osta iritsi da, Gerria edo Bizkarra. Bertans haina ezkarra. Bori berriz. Zuderra lehenengo pausoarekin gaitutu zeukan lokak. Aske da hor Jana. Lehenengo irukoa sartu du. Rochesterreko mutilak. Puntuak orain arte ez ditu erakutsi. Eta orain hasi da ondoen dakiena egiten era berean. Puntua pilatu. Balik. Poetari. Ondo utzi dio Paskolori, Suarezen defentsa ona da, kanpoan Saton zain, baloi hori barrura. Defenditzeko mutiga iztoa ditu Trento. Eta arazo txiki demaz duela dirudi Borik. Aurreko jokaldi horren ondorioa da. Ezkerre aurkatilean aldaketa eskatu du. Egin duen jauzi horrek beha ze ondori utzi dion, Saskirak eta Polita, hori bai. Oso gainan zen horreka eta batikan jarraitzen zuen. Falta dirazita gero. Baloiari begira, hau da. Tenkatuta zegoen. Entrenamentutan bezala, horrela lantzen dira, defensako lanak eta buruzkoak. Minez da horre. Horkati hortan. Tobias Bori. Eta hau partidua jarrien bezala, ez nuke esango arazo handia deni, baina arazo txiki bat bada. Ze Raulek defentsan ez du eman asko, eta Bori berriz lan hori zuzendu dezake. Bai, ala ere badirudi, bere onera ekarri duela berriz ere Dominion Blue Basketek partida, markagailuan berriz ere lasaitasuna lortu du eta badirudi, garaipena hemen gendituko du. 12 puntuko tartea da markagailuan, 3. laurdenaren ondarrean. Markatu 22. Matematikan ez oso ona, Zapatilla nun utzi duen Poetak. Teknika. Bai, hori ezin du egin. Eta epaileak teknika dirazi dio. Aske izango zuen eta horre estropuz ez egitearren hartu airera bota eta epaileak legeak dio, araudia dio, hori teknika dela eta dirazi. Hori non bait ez daki, bai. Argudio guztiak zera dira. Enuen estropuz egine, baina Beti txikereak Beak ere, bai, jakin beharko zuen ba, Poetak. hemen ikusiko dugu, hortxe, nola? Baina Olakorik. Etxeko egon gelan, egon golitzak den bezala. Zapatia gabe. Ia zagian goratuko duzu, hortz bat galdu zuen. Bai. Egia da. Manresarekin ilun ben. Hortz zapatilla. Baina, hortza apurtu zuen edo galdu zuen, berra gertu ala, ze lesio izan zuen. Ordura. Bai. Bere itzulean egune. Ilunbek utizun arrasto. 82 eta 71. 21 puntuko aldea, Jana. Bertans. Horbegitxekin badokate irtenbide autopista txiki bat esan nuke. Lasaitasun ematen durako Begitx horregotea. Buruz-buru jokatzeko moduan espalin bada baloia ondo atera dezakelako. Bai, kosta intzaio aldiz atzera egitea Begitxi eta falta. Pixkanaka joango da. Sasoia eskuratzen. Eta dudarik gabe momentunak emango dizkio Dominioni aurten. Fisiko aldetikan ez da izaten garraza, ikusten duzu gainaz nolako erritmoan jokatzen duen Dominion Blue Basketek eta egokitzea hain azkar kostako zaio. Begitxek ere, asko sufritzen dulako, fisiko aldetikan zailtasunak ditu eta ikusitan nolako erritmoa inposatzen duen Bilbao Basketek partida guztietan gora eta bere ditzeko beharko ditu. Atzeen aldia. Hausartu zen ala ere NBA-an aproba egiten, baina NBA-an ere hori behar izaten da, korrika eta fisikoa handia. Ez dut, beha ere konturatu dela, Europan, dirua irabazi izakela, maila honean jokatu. Tartara eskaintza hau, primera etorri zaio, Jana, hori horti berrean zen. Ez, denbora bukatze hartzegoen, laurdena ere bai.
62 eta 63, markagailuan 19 puntuko tartea une batean 11 hurbildu da Trento, baina bosteko agokituta berriz ere alde egin du Dominio Bilbao Basketek. Multzo buru bukatzeko partida bideratzen ari da Dominio Bilbao Basket hasieratik. Momentu larri txiki bat izan du bigarren zatioen hasieran, baina berriro gauzak bere honean eta etenaldi honen aurretik ikusi dugu bitan errepikatuta horiren hegaldi hori eta garbi dago hegaldi horrek eskatu dion exigentziarekin bukatu du moduan, gero oina haine goitik ekarrita eta nahi atzetik jauzi egin da zapaldu gaizki zapaldu du. Eta ea ondorioa zein den, ea larria ez den. Juane berba da argitasun gehiago mango dizkigu, horre galdetzea. Bester, aitzekin edo medikoarekin itzaiteko moduan izango gara. Bien bitartean 10 minutu. Puntu jarioa une batean desagertu zaio Dominioni, baina indikan 82rekin hastea azken laurdena marka da gero, Bai, eta 24 puntu ere sartu ditu hirugarren laurden hontan, bigarrenean bezala. Orduan nik uste zenbaki onak direla eta zuzendu egin duela, hirugarren laurdenen hasiera txar hori. Bueno, orkatilan ez, Josean Beto Laza fisoarekin hitzaiteko aukera izan dugu. Esan digu kolpea taloian jaso duela Borik, mina handia duela. Eta, orain izotza jarri diote. Gaur noski ez zutela arriskatuko, ez dela berriro kantxara itzuliko, eta aurrengo guretan probak egingo dizkiote. Eta egit orkatile edo... Ez, taloian. Baina galdetu behar nion Joseani. Orkatilan golpeek normalean ondorio txarra uzten dute, baina... Bai, taloian ere... Okerra bai izaten dira esatu. Horiek ondo zaindu behar dira, beraz, zuhurtziaz ez du gehiago jokatuko Borik. Minutu da joango zaigu berehala, markagailuan ez aldaketarik, Lektaler ez da iritsiko baloi horretara. Eta azkeneko boladan gure gana etortzeko joera hartu du baloiak, Hor duzu Suediarra. Minutuak ondo baliatzen ari zen. Eta hor izotza. Juanek aipatu bezala. Haunditu ez dadin. Pantaia gokia, Begitxek, Janari. Balatzea gaizki indutara ere Bilbotarrek, eta azkar, erantzun. Satonek baliatu du hori. Bai, transizioan oso azkar jokatzen du Trentok. Talduenean horrekin zigortzen du aurkaria. Rofi esaldio ba eman. Zarata entzun dugu, gero falta etorri da, bai Alesuerezena, baina aurreko baloi hortan. Bai, ala ematen zuen. Men plasta entzun dugu. Bai, ala ikusita nola dago partea nik uste dut, ez da prozesa gutxi. Teknika zeni? Satoni. Edo Sitori. Edo ez ohartu egin du. Bai, Satoni, eta Sitori. Edo Kiko ez zaite erbelia agian, ez? Iruditu zait 17 adierazi dutela. Ez, hor Saton ari zen, norbaitekin ari zen muturka. Agian erbel. Edo Sitorekin, Uste Sito berarekin ari zela. Satoni bai. Satoni seguru. Eta gero ez da egite, aulkiko norbaiti edo entrenatzaileari, ez? Hor norbaitekin ari zen muturka, Saton. Bai, aulkikoa. Bai. Sito Alonsori. Bai. Satoni teknika diraziala, Sitoren gana jodurako epaileak. Hau ere ez da bateria oikoa. Bueno, bain, bata besteari behiratu gabe daude horre. Eta guztiak irrifatzu. Saton Sito baino gehiago. Parti honek ez du horren beharrik. Giuseppe Poeta. Bi antolatzaile minutuak ondo banatute dituzte Trenton. Antzera jokatzen dute, Forrek eta Poeta.
Berriz ere falta, orain Ruozek. Lehenengo fase honetan, eta ez bakarrik Eurokapen, Dominio Bilbao daukan gabezitako bada defentsako errebotea istea. Eta behar bada horregatik aldatu egin du apur bat orain bigarren zatian. Talde italiarrak erasoko errebotea gehiago zigortuz, erasotuz alegia. Suarezen soinan jodu baloi horrek. Dagoeneko 6 errebote lortu ditu erasoan Trentok orain arte. Baina hor berdintasun izugarri ikusten ari gena, ez Bilbao Basketek 7 ditulako. Askolo, kanpora irten da Poeta. Bera Baldarrorekin lortzen du norbanean helburua. Jautitzaile fina ez da, Letalerren urratsak. Talezu luzea da, pivote Baldarroietakoa, langilea bai, baina asko ez du ematen lana baino. Hemen posizioa nahi zuen lortu eta kontua erabili du, aldi berean oinak mugitu eta urratsa garbiak ikusteko aukera izan dugu. Berriz ere itzuli da Trentora, garai batean erean izan zelako. Ana, harrepenean ari zen, jokatu nahian Begitxekin, begiratu du, baina esan du bai, baina ez da iritsiko beraz Neonek erabaki beharko dut. Loket. Handitu du Begitxen oztopoa. Joklari honen gainean joanekoan ere aipatu genizuen badagola historiatxo bat izan ere bera Minnesotakoa da. Eta Arizona Stateen ikasten ari zela unibertsitatean marketera aldatu behar izan zuen alabeharrez. Amak minbizia zuelako eta amaren gandik gertu egon nahi zuelako. Beraz, Arizona bezalako unibertsitate ospetxo utzi eta marketera izuen ura ere ez da makala. Saskibaloia arloan. Eta talde honek Trenton ikusten ari garen arabera, unibertsitate urteietan emandako lana atzean ere betetzen du, Bai. 24 zenbakidunak. Berez bere divisioan urteko defendatzaile izan zen. Ama gaixo zegoenean. Fisiko aldetik ikusten dugu, baina oso jokalari indartsua dela, ez? Gero Renon ere jokatu zuen. Eta saiatua, Bai. Bertan zegoen ezin du baloia jaso. Haren markaketagatik. Irriste egin du letoniarra. Ezkerrera egin du Raulek. Suarezena ez. Bal. Hoi puntuko tartea markagailuan. Ondo utzi du Braiti Poetak eta Begitxora gertzarekin batera ezin helburua gauzatu Braitek. Ez aio iritsiko baloi hori azkarra direlako Sutton, Sanders eta Wright. Pase antzeman berehala. Suarezen falta. Borja Mendia. Kantxara. Dominikoak izango ditu gaurko partidan, jokalari... Eta arazoren badauka Raul Lopezek ere bai, Herbel galdetzen ari zaio, bai, arazoren badauka Raulek, hortxe duzu irudia. Ezkerreko hankan, belaunean, ez da gitzeaz. Zerbait badauka, ez? Janak ikusita nolako laurdena betetzen ari zen atzeen aldea aldaketa bat egitea erabaki du Zito Alonso, baina ikusita Raul Lopez ez dagoela ondo, berriz ere bueltatu beharra izan du. Sanders irukoarekin, 97 eta 70 ipini da markagailua, behineko markagailua. Sanders berak ikutu du baloi hori. Sei minutu pasatxo. 8. garaipenaren bila. Eta multzoko lidertza. Garaileak sari hori izango du eta horrengo ematen du Dominio Bilbao Basketentzat izango dela hori. Etxeko labela. Bai. Zigilu berezia dauka, jokalari. Ondo Ruoz. Lastima gero, baloia eskuetan zeukan eta ies egin dio. Wright ondo... Wrighten jokatzeko eta movimenduak ondo ikasita ditu Dominio Bilbao Basketek,
Bai, askotan... Gutxitan lortu du gaur Desoreka. Bai, bueno, puntu batzuk lortu ditu 7 bakarrik, ez? Normalean gehiago sartzen dituen jokalari delako, ez? Eta hemen ikusi dugu Hau da, desaitasuna dituen. Sanders netzako jogari oso fina da. Saton ere bai. Eta oso talde deserosa bihurtzen da, ez? Defenditzeko argudio asko ditulako, ez? Kanpotikan jokatzeko abiadaz ere bai, buruz... Bakarri da hor galtzeko guztia zeukan Begitxek. Baloia egotzen estelako bat ere jaioa, baina laguntza falta zuen. Taldekideak bestaldean zeuden, bakarrik utzi dute. Zerre dago alare Begitx. Eta hori seinale hona da. Egin duen keinua. Adierazgarria oso. Paskolorekin gelditu da Bilbotarra. Sartu berria. Bueno, hau bakarri falta genuen. Gezia italiarren alde dago, bai. Direkto jarrituko du jabetzarekin. Ea ze ondori usten dituen partida honek, ze Borik min hartu du, minez ikusten ari gara Raúl López, eta pentsa ze garrantzitsua diren antolaketan bi joklari horiek. Bai, Sana bakarrik gelditzen bada, zaila. Geldituko zailo, ez? Antolaketako posizio hori. Dena den, Armaietan ez dago aurreko 4 partidatan izandako estualdi horiek. Gaur lasei antzera ari gara partida jarraitzen. Momentu batean larrialdia etorri da bai. Bueno, eta instar replaya begiratzen ari dira epaileak. Ze nik uste erlojua begiratu nahi dutela. Hain zuzen ere zenbat segundo geratzen ziren Paskoloki hortik eta egin eta baloia hor kateatuta geratu den unean. Erabakiko dute, nik uste 14 segundo emongo dizkiote. Ez, 15. Ez, 14. Uste 15 aztenean, bai, 15. Beraz zegoenan utziko dute. Erlojua. Ara. Tamairu sobratu zaizki. Trentori. Segundo batean. Paskoloki pini du baloia Saskibarruan. 14 puntuko tartea. Mendia. Rof. Gogor, Oso, Brighten irtera hori. Falta Paskolok egin duen arren. Hor Brighten nola ipini zaion gainean. Rofi. Ez dugu jendeak binartzea nahi, Ez momentu enten, ez ikusita gainaz nola dagoen partida erabakita dago, ez? Dominio Bilbasketen alde. Eta garaipena hemen geldituko da, ez? Hala ere nik uste hor laguntza egitea joan dela, eta txapela jartzea, ez? Garbi, Wright. Eta lehen esan dezuna, ez? Paskolok egin du nahiko garbi, ez? Barnekaldi hortan falta. Eta esan behar dugu, ez? Davide Paskolok fisiko aldetikan ez duela askorik erakusten, baina talentu izugarria daukala jokalari. Eta gorputza. Bai, eta gaur ere lortu du 10 puntuko langa hori gainditzea. Partida guztietan lortu duen zerbait, batean izan ezik, joanekoan Trentok Bilbasketen kontra galdu zuen partidatan, 5 puntu baino zirkun sartu. Bai, eta esan dugu, Italiako selezioarekin Eurobasketaren atarian gelditu zen, deialdian sartu zuten bai, baina etzen gero Eurobasketera iritsi. Italiak pauso handi bat emandulako, belaunaldi berria duelako hain justu ere. Jana ondo keinua egin, bere ohiko jaurtiketa da hori! Segunduak gainean zeudela, berriz ere transizio azkarrean jokatzeko keinua Sandersek eta Bright, pasea luze xamarra, 4:26 segundu bukera iristeko, hor da Janaren jokaldia berriro errepikatuta. Maizu, Joanekoan bera izan zen, ere, saskiratzaile nagusia, 22 punturekin, gaur 4 baino ez zera matzan atxeden aldian, baina behira ze bigarren zati daraman, 16 sartu dituta, 20rekin bera da gaur ere saskiratzaile nagusia. Lehenengo zatian bertans, bigarren zatian Jana. Beste batzuk ere hor dabiltza, Begitxegen lana bikaina da. 12 puntu dara matza eta 6 errebote. Eta Munbru eta Erben atxena jasotzen. Eskertuko dute, bereziki Munbruk. Atletik 6 eta huts irabazten ari zaio Linenseri, Eibar 4 eta huts Ponferradinari. Edo amaitutako partida dira bera zailkatuta biak, eta Realaren emaitzaren
Zai gaude utxeta bat, nunbait, Reala galtzen. Kopako partidetan gertatu dena futbol partidua. 93 eta 80, Ruoff, barruraino doa. Atea zabali zeukan bai, baina Trentoren defentsak itxi indu, aukera hori, urratxak egin ditu gerora Paskolok. Ondo helditu da Jana, Bueno, hemen segundu batzuren buruan ikusi dugu, bizkortasunen ere, nahi duenean dominion gai dela defentsara bizkorre biltzea. Ba, noski baiet, aurre egin dio baina, ez azkeneko erasoaldi hori. 5 joklariak atzean zitulako kokatuta Sito Alonso. Kutsartea dugu kantxan, 3:45 bukera ere iristeko. Minutu eta 45 segundo, 13 puntuko aldea. Okerra hondirik ezean, helburua beteta bukatuko du Dominion Bilbao Basketek, gaurko partida eta lehenengo fase hau bide batez, multzoko lidertzan amaituta. Bidean hori bai, espero ezagon, soldaduak ez galtzea Sito Alonsok. Momentuz, Bori eta Raul López min hartuta aulkian eserita daude. Suediarrarena da, behar bada kezkagarriagoa. Raul ere ez detuzte itzuliko denik kantxara. Eta bien bitartean, hortxe jarraitzen dute, beste 7 puntu behar. 100 puntuko langa gainditzeko, Mumbrú, kantxan, aspaldiko partez. Esku batez, 2 segundu beratzen ziren, jaurtitzea baino etzuen irten bide hor. Eta birekin esartzea olako egoeratan zaila da balin bada ere, batekin egin duena egitea. 96 eta 93 berri erasoan beltzezkoak. Eta Xabier Rauli buruz esan hori esgintze txiki bat izan dela, ez dela min pixka bat baduela, baina ez dela ezer larririk inondik inora. Gaurre hala ere zu gehiago jokatuko biket kontabatzaile. Bobrisen baloi berreskurak eta horrek eman dio aukera hori. 98 puntuan da dagoeneko Dominion. Ez, 96 barka. Mendiaren lana bukatu da nun bai. Berriz ere Herbella kantxan. Paskolo, Loketen bila. Lokete Gurrutitik. Ondo itxidu errebotea Mumbruk. Saton gainean egonda ere. Trentoren bigarren zatia hobea bai, baina nahikoa ez. Ze aldea lortuta zeukan Dominioen lehenengo zatia. Bai, agian Buskalien helburua zen laurdenak irabaztea gutxienez, ikusita nolako aldea zukan, ez kontra hobeta bikuntzuren aldea zukan. Eta, bueno, 3. laurdena irabazi du eta dagoeneko irabazten ari da, ez sensazionarekin nahi du bukatu eta duintasunez albaldin da partida. Sandeseko oso garbi ikusi du hor, berriro Mumbruren aurrean, Lehen ere bitan gauza bera lortu du. Hor kontuz, defentsa horreatuta zeukan Trentok, haze pasabidea, eta barroraino, Satonek eman du multzada hori, bai, kirolgabetasun falta. Bueno, bultzada baino kabilka da izan da, atzetikan emanikoa, bai. Kirolgabetasun... Satonekin ze demontreketatzen ari da. Purrustada izan du eta teknika Sitorekin, eta mentxe Herbeli. Herbelei bultza egin dio, pixka bat. Behar etarten izaten da askotan. Joaneko partida egutzitako ondorioa min hori agian bai. Kalera doa. Buskaliak kendu egin du. Besteak beste 5. falta duelako, baina teknika ban, kirolgabetasun falta. Okari fin esan dut ba. Gaur partida puska egin du, erasoan 20 puntu sartu. Bai, alde hortatik ondo. Baina beste detaiak hor daude, Hori da. Bueno, jokalari beroa dela eta gogorra, bueno, badakigu ez, hor garapenerako ligan ere jokatutakoa da. Kalitatea badauka eta erakusten du, ez, eta gero Grezian, Filipinan eta orain Italian, ez. Udararo ibiltzen da udako liga famatu hietan, aurten Warriorsekin saiatu da jokatzen. Pentsa nun sartu nahi zuen. Horregatik, ez du lortzen, ez, bere helburua NBA-an sartzea, baina bueno, kalitatea daukala eta fisikoa ere bai argitan garbi, ikusi dugu. Iaz NBA-ko garapen ligan, txapeldun suertatu zen,
eta uste dute ligako posteko defenditzaile honenen ere sartu zutela. Beraz, zuk apatu zu, Xabier, Lokete unibertsitate garaian defenditzaile honenaren saria jaso, Loketek ere bai, beraz, defentsan jokalari trebatuak baditula Trentok. Bueno, eta albistea hemen zera da. Txapelketan lehenengoz, 100 puntuko langa gainditu duela Dominion Bilbao Basketek. Orain arte gehienez 80, 84 eta 85 sartuta zen. Puntu asko dira biek. Eta 100 horiekin hemen ez dago inora sebete. Gehiago nahi ditugu ikusi. Eta beste albiste bat Zaragozatik, Venetziak galdu egin du Kairen aurka. Ba ez da, Ulm da. Eta hori da, horren bestez Ulm izango da Banbitekin batera. Urrengo aurkariak. Eta Euroligatik zein etorriko den, ba ikusi behar. Hori ostiral artez du jakingo. Beraz, urrengo fasean Dominion Bilbao Basketek Banbit eta Ulm aurkari izango ditu, bat ezaguna. Ulmekin ere indarrak neurtu zitulako duela pare bate edo 3 denboraldien justu ere. Eta bestalde, ba, ostiralan jakingo du Real Madrid, Izargorria edo Bayer. Hiruretako bat, nik uste Bayer edo Izargorria, Real Madrid ez du hankasartzerik egingo etxean jokatuta Estrasburgen kontra. Ro, minutu pasatxo bukara izteko, 196. 75 puntuan gelditu zen joanekoan Trento, denbora honetan ez da urri gelditu, gaur gehiago sartuko ditu hemen, baina ez nahikoa irabazteko. Eta berri hori Sanders kanpotik. Hoi izan diturrean, Palomeroa. Herbelen gatik ari gara. Erasora, jone du Trento. Desorekatuta zeharo, ez dago balantzerik atzean, Jana! 104 puntua. Lasai antzera bukatuko denok hemen. Multzoko lidertza ospatuta hori bai. Sanders, Paskolo, irten da Jana, ondo banatu du Paskolok eta erabaki, Wrightek erabaki du. 26 segundo bukara iristeko. Nahi bezala ari da kudeatzen, bigarren zatia. Sitok bosteko aldatu du bigarren zatioen hasieran, hartara etorri da larrialdi txiki hori, baina ben bosteko agokituta eta Janaren sarrerarekin, gauza, hau da, bere horretan utzi ditu, eta orain, hor trabatuta geratu da Wrightekin, ba Wrightek bine hartu hasiera baten mentza. Iaia ostiko ematen di aurpegian, Janak. Hau ez du gulertzen, Hau ez du gulertzen Buskagiak eskatutako utxarte hau. Inork ez du gulertzen hartara txistuak entrenatzei italiarari. 181, 10 segundu faltan utxartea eskatu du. Forrai nolari den begira ikusi besterik eta hor, Trent, corner. It's okay. Jam, you call head. It's okay, 10 seconds. Dada, you start now. Inbound, you start from the baseline. While Dada playing the ball screen, you Trent, and you Jam pass the ball. You baseline, 3 points, Jam. Tu fai una fila, tu vieni sul piano, poi okay, you call head and look Dada. Okay, while Dada start, you turn, short corner, 3 points rebounds. Trent shot. Asteburuan kasertan jokatuko du Italiako ligako partida Trentok. Eta partio horretarako jokalia prestatzen Bai, ez horrelakoren bat, hemen nahi du bukatu ondo, eta, esan behar dugu, gutxienez lortu duela apaintzea zerbait markanailoa, eta bere zenbakitara, Bere zenbakitan mintza badago, 91 sartu ditulako. Baina bere zenbakitan ere badago, eta zenbakitik kanpora behar badare bai, Dominion Bilbao Basket. Onerako, dudarik gabe. Lokete falta jaso du hor. Hau bukaera, Xelebrea. Bai, Xelebre samarra bai. Luzatzen ari da gehiegi.
bengoz bukatzen den Loket, luzea da, jaurtiketa hori, hortxe ba. Bukatu da Argia Oka, helburua beteta, 104 puntu sartu dizkio Trentori, gaur eguerdian aipatu dugu, eta Tarikoan ere bai, hemen, puntuko partida izango zela, puntu festa ikusi dugu, lehenengo zatian 58 dominionek, azkenik 104, 81 sartu ditu aldiz Trentok, gehiago ez dago eskaserik, zeurrekin batera garipena etorri da, multzoko lidertzare bai, 6. partida jarraian irabazi du talde bilbotarrak Eurocup honetan. Inork ez zuen pentsatuko, hain ondo bukatuko zuenik, denboraldi atarian, txalo artean, Sito Alonso pozik, ikusleak ere agurtuz, eta beltzezko gizonek, dudari gabe, modu honean egin dute lasto 32. Bai, eta zaber dugu, ikusita nola zizuen txapelketa sensazio oso onarekin bukatu duela, Eta biziko partiak etxean galdu zitulako. Horregatik, lehenengo fase hau, eta hori da oberena, eskaintza izugarria ikusteko aukera izan dugula, erasoko jokot. Gaur, dudari gabe lehenengo zatian, Katiua preseukan epertan ze, bigarrenean Jana, ez da norekin hitz egiteko moduan zaren, Juan. Gaur itzule egin den eta protagonista izan den Axel Herbelekin. Bueno, Axel, felicidades por la victoria y por ese primer puesto. Objetivo cumplido en el día de hoy. Sí, estamos satisfechos con la primera fase. Ahora pues el sábado tenemos un partido muy importante en casa contra Estudiantes y queremos pues jugar bien y ganar. El de hoy ha sido un partido un poco extraño, ¿no? Parecía que el descanso estaba decidido, luego ellos han vuelto, habéis vuelto a coger distancias, muy ofensivo. Bueno, es un equipo de rachas, ya allí nos hicieron problemas, estábamos ganando de 16 en el último cuarto y han vuelto. Y hoy ha pasado lo mismo, y la culpa es un poco de nosotros por relajarnos y pensar que el partido está roto, pero no, tenemos que cambiar eso e intentar pues rematarlo. Ya se conocen algunos equipos para la próxima fase, como se conocen equipos como el Bambit, el Ulm también. Mañana se conocerá el tercero, mañana o pasado mañana. Que pequeña valoración, es muy pronto, pero una pequeña valoración. No, va a ser un grupo muy difícil. Yo creo que con un equipo de Euroliga, más estos dos equipos que son poderosos, va a ser pues un grupo muy divertido y muy interesante, porque no lo veo muy claro. Pues muchísimas gracias. Bueno, ¿y qué tal te has encontrado la última? ¿Qué tal te has encontrado en la cancha? ¿Qué tal? Contento de estar de vuelta. Muchas gracias, Axel, y buena suerte. Zenozo ba pozik Axel Herbel gaur itzuli delako, hemen Miribiara, eta horrengo faseko taldei begira esan du, talde divertigarria izango dela, baina baita ere oso komplikatua, aurkarien maila altua izango dela. Mikrofonarekin arazotxo bat geneukan, divertigarria eta oso komplikatu izango dela aurrengo fasea. Nola inaundi baten Josean, izan ere orain 6 talde izan dira. Gero 4 izango dira eta erdiak kanpoan gelituko dira. Hau da, gauzak orain zailtzen dira, baina tira, talde honekin edozer gauza espero behar. Bai, ala ematen du ez, eta bueno, esan behar dugu, divertigarri izango dela multua, baina jentasunak ere izango dituela, ez aldi berean dominio basketek aurrera jarraitzeko. Espero ezagun hori gertatzea. Ikusita nola jokatu duen gaur, albiste oberena Herbel ikustea ondo dagoela, eta espero ezagun, Boriren lesio hori ez izatea gehiagitzen. Bambi Turkiarra, Ul Alemaniar ezaguna, eta gero, zer nahiago duzu? Real Madrid, Bayern edo Izargorria? Nik uste Real Madrid ez dela izango multzoan, ziur nago, eta beste bien artean berdin zapora izango da. Ea, orain arte disfrutatu dugun bezala jarraitzen dugun disfrutatzen gozatzen urrengo fasean ere. 3 aste barru itzuliko da Eurokak, ordura arte ondo izan eta Gabonako ere ondo pasa denok.